Ipar Euskal Herriko testu inguru zabala, abertzaleak bertan jokatzen duten pisua, eta ondoren, abertzalen baitako tentsuak espikatu ondoren, espikatuko dugu gure gazte dinamika berria zertan datzan eta ze asmorekin sortu dugun. Aurkezpen motz bat aurkezteko Ipar Euskal Herriko egoera eta beraz gazteek dugun egola bertan, eta ondoren espero duguna da diren Ego Euskal Herria eta Ipar Euskal Herrien arteko barne min guztiak ateratzea, eta denon artean eztabaidatzea dauden gauza guztiri buruz, eztabaida guztiri buruz. Noski badaudela desberdintasunak, baina saiatuko gara justuki puntu amankomunak aurkitzen, eta ba, ulertzen bai batek gure Ipar Euskal Herriko egoera, eta bai guk hemengo egoera. Orduan saiatuko gira gehiago ikuspegi nazional hori lantzen.